Abenduaren 23an ministeritzak aurkitatu zuen estudio informatibo bat, HTA-ren trazadura berri batekin, hemen gure zonalde guztia zerkatuko lukeena, eta azkenean horren aurrean alternatiba bat dagoela eta ez dutela bat ere kontuan hartu, pixkat salatzeko da gaurko eguna. Egingo dugu manifestazio bat, Altsasu zerkatuko duguna, hasiko da manifestazioa traktore batzuekin, pixkat azkenean lehenengo sektorea oso afektatua izango da gure zonaldetan, azkenean txikituko dalako belardi guztiak eta beraien ogibidearantzako beharrezkoak diren gauzak. Azkenean diru xauketa bat izango da izugarria eta azkenean guk esaten duguna da erabiltzea oraingo trenbidean trazadura berrituz eta transformatuz azkenean hortikan juteko mota guztietako trenak eta pixkat hori aldarrikatzeko. Hau ez da hemen bukatzen, ze azkenan planteatzen du, ministeritzak planteatzen du lehenengo fase bat, hemen Olaztin bukatuko den, Iruñatik Olaztira bukatzen den fase batean, eta bigarren fase bat Y-arekin elkartzeko planteatzen dute bigarren fase bat, eta bigarren fase hori beste estudio informatibo bat izango da, eta beste trazadura berri batekin, orduan azkenean mobilizazioekin jarraituko ditugu, hau erokeria hau gelditu arte. Gure mendiak, ibaiak eta haranak errespetatuko dituena.